akiban izkion, neuria izango zen, entzuen alde egingo. Ezkerretan arrobi utzita, arrobi, turisten ahoean montei gerdo, itxaso zabala gertu zitzei doni parraldetik. Eta Mise de Lom museoan sartzean, sarrera nagusiko hormetan, munduko hizkuntzen zailkapena topatu. Behar bada, egun batzuk eman beharko dituzu, aitzurin, zain. Ja nahi duzkin dira unereko seme deume larringo, eta ondoren garaiko moda zenbait salatu zituen. Esas aktuales flamenko manias itxulaperiaz de mal gusto. Xalatu egiten lugar dira kaltetzailea, dudari bat, eta lainen erantzuna, erantzule ere xalatzen baitu. Ni hau xalatu. Txillardegiri egingo diogun omenaldia funtzean da idazle bati egin dezaioken omenaldi hoberena, alegia bere testuak irakurtzea eta hoien inguruan aritzea, ez? Eta hola ibiliko gera gu Geronek ere eta bueno, irakurtzen eta komentatzen. Eta bost testu aipatu ditugu, horren zabala zen, itsaso bezain zabala zen gizona eta idazle eta intelektual eta politikari eta honen testu ezberdina bata eleberri bat izango da, beste bat berriz fonologiari buruz, beste bat Santa Clara uarteari buruz, eta hildo beretik jungo dira hitz, beste testu txiki bat, eta horrekin batera abestuko ditugu zenbait gauza, eta segurezki publikotik jendeak parte hartuko du, bai abestiekin, bai bertzoekin, bai olerkiekin, eta guk alde zorretikan pensatuta ez dauzkagun gauzekin ere. Euskal hizkuntzan bide bidea jakintsua aintzindari. Arlo denetan gudari. Guretzat Txillardegitaz gogoratzea sut ondoan biltzea da, bera, nolabait zua izan zen guretzat, arlo askotan, baina sut ondoan ibilita ere konspiratzen ibiliko gera. Alegia, latinetik hartuta konspiratzea da batera arnaz hartzea. Bere arnaza utzi zigun, baina guk ere nahi dugu bere arnaza presente onde dila gure kulturan, gure kaleetan eta gure historian, eta orain arte hori gertatzen ez bada, gertatzeko bidean jarriko ditugu gure aldarrikapen guztiak, eta hau da ekitaldi bat, ekintza bat hoien alde. Horago, Hora Txillardegi! Hora! Batzuek proposatu dute ona etortzea, modu oso espontanean izan da, etortzea eta jartzea izena liburutegiari. Pena bada, liburutegi honek ez du izenik, eta guk proposatu genuen bere garaian hola jartzea, bere izena, eta bueno, PNV eta PSOE eta PP-en bozkaren gatik ez da izenik jarri, nahiz eta garai hartan, bai teknikariek eta bai herri mugimendu zabala handi batek hola eskatu, ez? Bueno, hemen dago, ez dakigu zenbat iraungo dun, baina egun batzuk behintzat guretzat eta denontzat jarrita egongo da Txillardegi liburutegia oraingoz izen gabe dagoen Donostiko liburutegi nagusiaren partez.